iritsia, irudi bitxia, emango baliote duen garrantzia. Mitin politikoak edota kanpainak, gozamen ugari eta guzti zapainak, bixi-bixi azpinduz beraien mingainak, edota kanpainak, gero etortzen dira aitzak eta bainak. Hau da, aireska, hainbeste aginduta horren gutxi bete, euren poltsikoak gainezka dauzkate, krisia ere noiz gainditu daiteke, gainezka daukate, dute soldat erdira heitxiko balute. Bukatu nahi genuke aipatu zirritan, lasko txikik ezan zuen azarritan, arek baietzuela arrazoi faltikan.